Kaixo, Juan Cruz Aiestaran naiz eta EASO Politeknikotikan hitz egiten zaituztet. Gaur ikasiko dugu nola egiten dan eraztuna bat mikrofusio prozesu baten bidez. Argizarizko pusketa batetik eta alimen laguntzaz eraztun bat sortuko dugu. Behin kanpoaldea bukatuta, eskuko taladro baten bidez eta fresa txiki batzuekin hustuko dugu barrukaldea. Honekin alde batetik eraztuna jantzita, eramateko pisu egokia hartzen du eta bestetik presioa murrizten da metala horreztuz. Eraztuna xurgakin bati eusten zaio eta hau gomazko ardatz bati. Zilindro formadun metalezko pieza erazten zaio gomazko ardatzari kutxa funtzioa egiten duelarik eta barnean kokatzen da gure eraztuna. Zilindroaren azpialdea itxita gelditzen da gomazko ardatzarekin, baina goialdea irekitan mantentzen da eta hemendik goraino bete arte errebestimendua sartzen dugu. Errebestimendua igeltsuz, silizez eta urez osatutako nasketa da. Gogo erreagin ondoren, sortu ditugun aire burbuilak kentzeko 2 minutuz zurgagailu batetan mantenduko dugun nasketa. Ondoren, zilindroa errebestimenduz bete eta moldea osatuta daukagu. Behin errebestimendua gogortuta dagoenean, gomazko ardatza kendu eta zilindroaren barnean daukagun argizaria ateratzeko likuagailua mantenduko dugu ordubetez. Honek 100 gradutan lan egiten du. Argizaria urtuz eta vaporearen laguntzaz, argizaria zilindrotik kanporatzen da. Prozesu honekin eraztunaren hutsunea sortu da errebestimenduaren barnean eta hutsunea zilarrez beteko dugu aurrerago. Hurrengo pausoa zilindroa labean sartzea da. Hemen 10 orduz izango dugu. Lehortze eta golotze prozesua osatzeko. 300 gradutik 750 gradutara igo eta 500 gradutan uzten dugu labeak zilindroa ateratzeko prest. Zentrifugagailuaren alde batean behar den zilar kopurua urtzen jartzen da. Beste aldean zilindroa labetik atera eta eusten zaio. Behin dena prest daukagunean makina biraka hasi eta zentrifugazio indarrez baliatuz zilarra, zilindroa eta errebestimenduaren barnean dagoen eraztunaren formazko hutsunean sartzen da. Hementxe eraztuna zilarrean bihurtu dugu. Hurrengo pausoan zilindroa uretan murgiltzen da. Temperatura aldaketa gogorrak eraginda eraztuna errebestimendutik askatzeko. Xurgakina moztu eta linekin errepasatzen da eraztuna. Azalera leuntzeko bonbo izeneko makinan izango dugu ordu batez. Hemen zeramikazko kono formazko pieza txiki batzuk eraztuna igurtzen dute. Leuntze prozesua pulidura batean bukatzen du. Argizari eta eskuilez baliatuz, ispilu dizdira emango diogu eraztunari. Eta hau izango litzateke gure lanaren emaitza. Laburtzeko hauek izango dira pausu nagusiak. Argizarizko eraztuna sortu limaren bidez. Zilindro formako pieza baten barnean kokatzen da eraztuna. Zilindroa errebestimenduarekin estaltzen da. Likuadora baten laguntzaz argizaria zilindrotik ateratzen da. Zilindroa labe baten sartu, fraguak eta lehortze prozesua egin. Zilarra urtuz eta zentrifugazio makina baten bidez, eraztuna zilarren lortzen da. Eraztuna errebestimendutik askatu, errepasoa, lijaketa eta bumbo makina, leunketa.